Urkullu lehendakariak ez du arazorik eta ez du arazorik nahi Espainiar estatuarekin. Horregatik, EH Bildu bilakatu da berarentzako arazo bakarra, obsesio bakarra. Eta ez dugu ulertzen. Ez dugu ulertzen EH Bildu proposamenak egiten ari delako, proposamenak besteak beste erabakitzeko eskubiaren aldeko gobernuak elkarrekin osatzeko, eta hala eta guztiz ere, beraien erantzuna da gero eta harresi handiagoak eraikitzea beraien eta gure artean. Gure ustez, horren arrazoi bakarra da justifikatzea justifikaziorik ez duena. Alegia, PSrekin kiratsa handiko akordioak egiten zaitzea. Baina guk, gure erabakia hartu dugu. EH Bilduk erabaki du. Aurrera egiten segitzea. Nortzuekin? Herritarrekin. Euskal herritar guztiekin. Guztiekin egin nahi dugulako euskal bidea. Guztiekin euskal estatua sortzeko bide hori egin nahi dugu. Eta horregatik beraiekin hitz egitera, beraiei entzutera, gure proposamena hobetzera etorri gara. Eta beraiekin jarraituko du. Beraien konpromiso pertsonaletan oinarritzen baita bidelagun bilakatzea. Euskal bideak milaka eta milaka bidelagun behar ditu aurrera egiteko. Justizia soziala eta burujabetza osoa lortze bidean behar ditugu bidelagun guztiak.